Aset Etxebizitza Sindikatuak eta Zurbaran Barri eta Uribarriko eragile ezberdinek deituta etxegabetze bat gelditzen saiatu gara, baina azkenean etxegabetzea eman da, 2 eta 3 urteko umeak dituen familia bat kale gorrian geldituko da. Eta hau ez da lehenengo etxegabetzea Bilbon eta ez da azkena izango. Orduan jakinda errekurtso bat sartuta eta onartuta zegoela etxegabetzea geldi zezakeena eta ikusita udalerakundeek ez dutela inolako alternatibarik eskaintzen, erabaki duguna da gure autoantolakuntzan fidatzea eta etxegabetzea gelditzen saiatzea. Hala ere ez dugu lortu eta hori komitiba judiziala ez dela etorri jakinda ere. Hau da, etxegabetzea de por sí larria baldin bada, irregulartasun askoz judiziala izan da, eta gaur etxegabetzea komitiba judiziala etorri gabe gertatu da. Udaltzaingoak ere zuen ulertzen, haiek bazeukaten etxegabetzea aurrera emateko agindua, baina zuten ulertzen hau zelan gerta zitekeen. Hau horrela izan da komitibarik gabe eta errekurtso bat onartuta edukita, familia hau kalean geldituko da, esan bezala 2 eta 3 urteko seme-alabekin. ¡Ninguna familia! Honen aurrean, ez gara geldirik geldituko, eta orduan erabaki dugu enegarren familia honen etxegabetzea salatzeko, arratsaldeko 7etan Zurbaran Barriko plazan, Iturriondo plazan, manifestazioa deitzea.